Kutxea, sukaldean laguntzen duena. Gaur, bizkotxoa egingo dugu! Aurrera introa! Ya está. Kateixa, eta zer beharko dugu gaur? Lehendabizi ontzi bat. Bigarren jogur bat. Eta nahasteko mingain bat. Orain, ontzian jogurra botako dugu. Tapa, kendu mesedez. No, sí. Eta ontzi hau erabiliko dugu hurrengo osagaientzako. Orain pote bat olio. Bi pote azukre. 3 arrautza. Ireki mesedez. Eta orain ondo nahastu. Bueno, zailena eginda! Orain ontzi bat eta laberako papera behar ditugu. Utzia? Orain bota. Orain labean txartu eta 30 minutu itxaro. Guk arrautzatxoa erabiliko dugu. Eta gogoratu. Ez direki labea. Prozesua bukatu arte, bestela volumena joango da. Guazen balabean sartzera. Zer goxoa! Guri oso goxoa atea zaigu. Zuek ere probatu eta idatzi hemen behar nolako atea zaizuen. Gustatu